Datorren larun batean, apirilak 26, Gernikako bombardaketaren eta mazazpiegarren urtearen harira, talde militarista, ekologista eta internazionalista, zazpiegarren bizimartza antimilitarista antolatu dugu, Euskal Armagintza zaratzeko asmoz eta bere rekonbertzioa industria zibilera eskatzeko. Bilbotik aterako da, maiketan, gerora barakaldora joateko eta bertan Prezikaz enpresa bizitatuko dugu. Prezikaz, IETP taldearen baitan dago, superaleazioak eta mikrofusioaren produktuak egiten ditu, batez ere, hegazki militarretan erabiltzeko Eurofighter, European Bombati hegazkina dena, A-laureon garraio militar hegazkina eta Tigre Kombate helikopteraren atanak fabrikatzen ditu. Hoet dira, Europako programa militar nagusiak eta Europako herrialde guztietan hartuta dago programa militar hauetan. Gero, getxora joango gara zener enpresa bizitatzeko, dezakegu zener dela enpresa nagusia, enpresa matriz, enpresa nagusia Euskal Armagintza. Oso ondo kokatuta daude arlo militarrean, beste kontratu politikoa ditu eta harreman zentua dago defentsa ministeritzarekin, agian horregatik airezko armadaren salietan parte hartzen du babesle moduan. Gainera, Euskal Unibertsitatearekin ere harreman zentua dauka ingenieritza eskolan eta urtero joaten dira ingenieritza eskolara langile berriak lortzeko, edukitzeko eta bere produktuak zabaltzeko eta bere irudi publikoa garbitzeko. Zener enpresa, getxotan dagoena, IETP taldea eta beste enbat enpresa kontrolatzen du eta esan dezakegu enpresa nagusia dela Euskal Armagintza. Satelite militarrak, misil motzak, adibidez, duela gutxi, defentsa ministeritzarekin programa berri bat edo kontratu berri bat lortu du misil motza hauek erabiltzeko F-18 hegazki militarrea erabiltzeko. Baita ere zen, A-laureon garraio hegazki militarrak atal batzuk fabrikatzen ditu eta diseinatzen du eta gainera Eurocopter eta bat baita ere diseinatzen ditu. Orduan, gure asmoa eta aldarrikapena da Euskal Armagintza zaratzea bizimartza honekin eta bere rekonbertzioa arlozibilera bihurtzeko. Armagintzak sufrimendua lortzen du gatazka herrialdetan eta hainbeste herrialdetan saltzen dituzte bere produktuak Euskal Armagintza eta hori da salatu nahi duguna bizimartzarekin adibidez Israelen euskal teknologia militara erabiltzen da herri palestinara suntzitzeko.